Ongi etorri ameslarien gelara. Gela honetan ez dago araurik, ez dago mugarik, dana izan liteke. Amestu albada, gela honetan dago bere lekua. Ez zaitezki kildu, ezazu pentsa gehiegi, zure kontzientea, aurreiritziak, beldurrak, kanpoan geratu dira. Gela honen barnean, zure ametsak, zure inkontzientea, zure baitan bizi den sormena ahalmena, azken finean, zure umea bizi da. Amestu momentu batez, jolastu, gozatu inolako mugarik gabe, sartu beldur barik eta atera zure irribarrerik sakonena. Lan hori egin ondoren, apuntatu itzazu zure ideiarik zoroenak, zure ametsik sakonenak. Gogoratu, gela honen barnean, dana da posible.